Kaixo denak, ongi etorriak bideo berri honetara. Eh, bideo honek sarrera moduko badauka. Eh, orain dela urtea batzuk kazetari bat e, kontaktatu kontaktatuzun euskal eh euskal komunitatearekin, bale. Eh, Sevillaiko egiten artikulu bat eh hizkuntza gutxituetan dabiltzan eh Twitchko streamerren inguruan, bale eta pues, besteak beste euskara agertzen aizun, ba, pixkat, e, euskal komunitatearen egoera zaltzea, eta pues, zerg motibatzen gintun, ze zailtasun genitun, eta bar. Bueno. E, euskal komunitatean bi elkarrizketatu egon bat e, irunia astitz, arkakusa izan zen, eta bestean izan nintzen. E, eta bueno, elkartzketa publikatu zen, eta pentsatzen jarri nintzen, ba, hain bat gauzaren inguruan, ez? eta hortik gutxira e, bereziki bon, nik harreman asko haukat e, e, Espainiako jendez berniarekin eta pos, batzuk hobeto ulertzeko egoera eginun egin erderazko bideo bat e, azaltzen zintzan e, Euskarak sarean zeukan egoera kanal honetan ikusi ez e, bidea, bideoa kuriosioa Baina hori, e, zan pixka bat azaltzen zeintzen egoera, vale, Euskaldun sarean e, aizialdiari da okionean beti ere. Ez lan eremuan, muan, e, aizialdiari da okionean, bale? Aizialdiari aizialdira bideratutako e, edukian. E, kontua, demora pasatua, pasatu da, ezakit, urteren bat pasatu ez dakit bat urte pasatu da, e, demora da, eta pixka zarkitua galditu dala. Gauzak aldatu india, e, gauzak atzutan, beste batzutan ez, e, baina zarkitua galditu dira. Eta orduan, pentsatuet, E, orain beste bideo bat egitea, hau bai euskeraz, e, pixkat eguneratzen. Izan ere, lehengoa gehiago zen, e, lagune kulertzeko gauza bat, eta bide batez, toke bat, e, ba, erakutsitako, beste komunitatek, e, beste komunitatekin partekatzeko egoera batez, eta hau da gehiago, E, barne kontsuman, ebalin badazai horrela ditu honen eh, e, helburua honen helburua da euskaldunek jakitea um, ze balia baliabide dituzten euskarazko gauzak ikusteko. Nola topatu ditzaketen euskarazko gauzak. Non dauden euskarazko gauzak, zeintzuk dauden euskarazko gauzak egiten eta bueno, hori da bideo honen helburua. Orduan, zein da gehien aldatu dan e, espazioa? Ze espazioetan emanda aldaketa nabarmenena? aldaketa nabarmenena emandan espazioa dudari gabe eh, zinemarena eta bueno, zinema telesailena da vale? Eh, bide hori egin nunean ez zegoen ia ezer e, euskaraz ikus zitekeena modu errexean modu erresean, sana nahi eh, e, ba, ditugun arpietzak eh ez dutela kontu, oza, e, ditugun arpietzetan, e, bueno, ez dutela arpietzetan, ez dutela eskuragarri edukiek, bale? E, sarean topatu behar ditu, da, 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 vale. Hori aldatu da asko. Hori aldatzea, oberen bizibilizatzen duen ekimena, zernon zer non ikusi da. Non ikusin, e, euskeraz dauden edukiak ikusi ditzakegu, ze, ze eduki dauden ikusi, ikusi ditzakegu, betesan da. E, orain bertan, irurenda berrogeita bat e, gauza, euskate zerren da duta, gauza gehiago daude, e, pixkanak adi joaz, e, gehitzen, hau ez da dagoen guztia, baina, e, aldiro, aldiro, pues, e, gauza gehiago sartzen dijoaz. bale? Orduan, hemen, ikus dezakegu, e, markatzen dula, e aurrentzako gokian, pues, eman da, agartuko zaizkigu, aurrentzako dian gauzak, bale? E, hemen, euskerazko audioa duen, hau da, e, euskaraz bikoiztua edo euskaraz sortua den, e, hemen euskarazko azpiatziak, bale? Orduan, honekin, e, bakarrik agertuko zaizkigu euskaraz azpiatzita dauden gauzak. Ez bikoiztuta, ez euskaraz sortuta, bueno, agian baten bat euskaraz sortuta, baina azpiatziak inbaitare. Izen buruka bilatu ezakegu, Ma izen buruka agian ez da oso praktikoa, porque jakin behar dugu izena aurrez, bestela ez daigu abertuko, pentsatzen dut plataforma, plataforma bastante erabilgarria da. Pataf, plataforman markatu ezakegu, adibidez, tinko, nuzak izan tinko, eh, baina, tinko, edo kanal dude, bale? Vale? baina baitare Netflix, edo Rakuten. HB vale? e, HBO Max, HBO Maxen, ez dut, uste asko, uh. ah, ez ka, e, e, kanal dude, bale? HBO Maxen, bale, hori da, Eh, un, asko espero regatik arritura de repente asko agertzak, e, eh, a kontra plus, a kontra, a contra plusen, e, eh, hau gontzian, eta denbora bat ara haue bakarrik ezakit gehiago dauden, ez dauden, edo hori ezakit. Youtube ere dago, por zerto. Eh, eta da, bastante tresna interesgarria, ja, jakiteko zer dagoen euskeraz. Berriz eh, diot, hau ez da euskeraz dagoen guztia, E, eguneratzen dijoaz, eta, bueno, gauza gaitzen jongo dia, e, pentsatzen dut. Hori, e, generoka, ikus, ditza, ikus dezakegu zer dagon, egu zerragon, herrialdeka, eta telesaliak edo filmak. E, zineman ikus dezakegu, zinema aretoetan orain zer dagon, egia esan, pestaino honetan nire zesko sartu agian hau e, ez dago e, eguneratu ez dakit hori, baina hau baide interesgarria. Netflix euskaraz. Zer gertatzen da? Netflixen baude hainbat pelikula ez dituztenak euskarazko azpititulak, baina egon euskarazko azpititulak baudenak. Eta orduan gehiarri bat egin dute e, Chromeen eta Firefoxen e, jardaitekena eta horrekin pelikula hauek ikus ditzakegu euskarazko azpititulekin. Pentsatzen dut, E, geroz eta pelikula gehiago e, junego orduan eta gehiago ikusteko aukera izango dugula. E, esan, ja gauza oso potente iruditzen zait. irutzen zait, eusen, hau da niretzako etorkitzuna. E, ez ez jartzen, ba, ni jartzea. E, ni jartzeko aukera eukitzea. Azkenean, e, pagatzen nago, baina ezin dut ikusi ere izkuntzan, e, nik nahi etena, nire hizkuntzan egonik azpitituloak, ez? Bastante gauza ridikula da. Orduan, iruditzen irutzen zait, hau oso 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 e, aukera interesgarria dela, eta esperoet, e, orain dago berroita mezortzi gauza, esperoet e, gauza gehiago eta gehiago e, jutea sartzen hor. Hau da, garrantzitsuna. E, Zenkago, junaiteke plataformaz plataforma erakusten, baina E, baina irutzen zait hau egotea pues, erretxagoa dela. E, adibidez, filminen, zen badu da? filminen guztiak egon goia. E, baten batzutan nik uste falta behar diala horrein gauzak, eta de hecho, e, aurrekoan egon nintzen behiratzen, eta mobistar ze topatzen patzen, e, gauza asko haude, euskarazko azpititulekin, bakarrik azpititula duta usteet, baino e, gauza esinta da Orduan. Eta, por cierto, norbait nahi balen badu, eh, Movistarren, zen batek pentsa ezake, ah, e, Movistarren kriston diruz behar da. Bai, baino ez. Ba, go, eh, arpidetza bat orain, sortzi eurokoa, dela Netflix eta barre, bestelakoa. Osa que, hori ere, neko oskura garriago. Norbaitek, neko galu. Beste plataforma interesgarri bat, azpititulak.eus da. Azpititulak.eusen, daude, ofizialki egindako azpitituluak, baina baita ere, em, zalek egindako azpitituluak, vale? Pues, e, pelikulat interesan zaizu, zaizu, eta egiten dugu azpititula. Bos mila aldiz esango dut, baina e, noiz bait, Netflixen jartzen badute, edo noiz bait, azpitituluak e, moduan gehitzeko modurik balego, edo noiz bait, norbaitek, hau ikusteko aukera balu, benetan Euskarazko azpitituluekin oso guapo gelditzen da, oso guapo gelditzen da eta hau adibidez da, e, adibidez, e, ba e, pelikula gustatzen zaio azpititulatu duna. Hau ez da e, filmean ofizialki agertu, ez ez Beste aukera oso garrantzitsu bat e, da Euskalien Coins. E, utzekeria oso nahor egonda eta e, film asko bikoiztu dira, e, film asko egin dia, baino ez dia zaindu, eta Euskalien Koinzek oie gorde ditu. Euskalien Koinzek gorde du e, Euskeraz bikoiztu dan, Euskeraz azpititulatu dan, e, guztia, eta hori oso garrantzitxo iruditzen zait, oso lan garrantzitxo zait izan ere horrek albietu du jende askok e, gauzak euskera zikusial izatea, E, agian em, ardurak dituztenek egin beharko luketen lan bada nere ustez bai, nere ustez bai. E, nere ustez nahiko gauza arriskutsua um, bolondrestasun ari ustea izkuntza batean dagon e, eduki ikusentzunezko eduki guztia e, zaintza eh, oso ondo, eh, ba, justo, ba, jende gogotxu bat egondala eh, pues, lan hori egiteko prest. Baina ez bale gozer. Eh, bastante, bastante kritikoa irutzen zait, eh, Euskal e, den eh, referentziela izan barri zatea, baina oso eskertzeko irutzen zait Euskal Lenkoinzak egiten duen lana, hasi que hori e, bueno, pentsatzen eta de denek ezagutuko ez baina e, filmak eta e, telesailak daude, zarzarretatik e, berrienetara, eta hori, pues, hemen ikusitzak ez duela. Beste gauza interesgarri bat, Eusko manga da. Eusko mangan e, anime eta manga e, topa ez duela, bale? E, orduan, animea, oza, berkatu, manga irakurtzeko aukera aukazue, e, baitere animea ikustekoa. Eta tutorial batzuk dabe. E, kau, honekin zagertatzen da, berriro berdina. Ez da egon, saiakera handiegirik e, gara ibatekoak enduta, noski e, animea edo manga euskaraz egotekoa, ba, manga bat orain dela gutxi e, euskaratua, eta ba, animea, pues, gu, e, generazioa e, da animea euskaraz ikusten baina, baina gaur egun hori gain bera doa, Eta orduan, eusko mangan, e, jende batek, bere borondatez, azpititulatzen ditu e, animeak edo e, itzultzen ditu mangak. Ez gertatzen da, ba, berri e, nola norberaen borondate kontuan, eta ez dagon baliabiderik, E, gauza asko daude hasita baino ez horren beste bukatuta. Dana dela, e, bueno, pues animea euskeraz zikusteko eta manga euskeraz zirakurtzeko modu interesgarri bada eta kontuan hartu beharrekoa kontuan izan da, adibidez, eh, justo animaren kasu konkretuan, e, eh, Crunchyroll dala plataforma handiena, probablemente eh, anime ikusteko, Crunchyrollen ez dago euskarazko edukrik, oza, sea, zero. Orduan, eh, ba, bastante beharrezkoa da. Izan ere, hemen gaude, e, eh, orain dela gutxi, eh, hb hbo Netflixekin Netflix-ekin, Prime video orekin eta barrekin, ginen puntu berdinean ez egola edukirik euskeraz. Dena dela ikusentzunezkoak ez dira mugatzen mm, film eta Hortik aratago ere badago eskaintza adibidez interesgarri irutzen zait kirol emanaldien mundua. Kirol emanaldien munduan hori bai kontuan hartu behar da eh, eskubideak jende ditula eta orduan em, eh, egoaldean zein iparaldean egoera ezberniak dela ba, jende emango ditulako partiduak eta beraz eh, horrek kondizio ezberdinak sortuko ditulako. E, kasuan, e, gizonezkoen lehen mailan e, bi enpresa haude ematen, vale? alde batetik da dago eta bestetik mobistar dago, bakoitzak e, bost partioen bateitu normalean, batzutan aldatzen da, baina bueno, zen e, eskubiak irurogei berrogei uste dituztela, orduan, E, egun batzutan, e, jardunaldi batzutan, mobistarrek botako ditu parti guztiak, baina berez bost-bost e, da egoera normala. Vale. urteak dara matza e, audioak sartzen, eta orduan, Euskal Taldek jolas dituzten partidotan, audioak sartuko dituzte irratietakoak, eta e, normalean Euskal Irratia entzunalizango da, e, iruerregen maia konkretuki ez beti, eta batzutan ezakit zergatik, e, Radio Euskadi jartze dute, eta nik ez etopatu modurik aurrikusteko noiz jarriko duten zer. Baina, e, egoera berri bat sortu da, e, dazonekin. Hemen ikustezak ez dazonen kalendarioa. E, Bidia grabatzen ari naiz munduko kopa gertatzea ardagola, eta horrek e asko mugatzen du, izan ere, liga ez dago jolasten orain, eta beraz, ja e, desagertu dira. Berez, partiduak gordetzen dira e, aste batez, vale? e, Ja pasatu da aste hori, orduan, ja ez dago partidori gordeta. Baina, e, da zonen egite dutena, ez da mobistarren egite dutenaren berdina. Da zonen egiten dutena da, seinale separatu bat jarri. Orduan, bilatzailera jungo inateke, Euskera jarriko genuke eta orain ez errezatera, baina berez Euskera jarrita agertuko litze duke e, ba, partidaren seinalea Euskeraz. Lehen esan bezala, movistarren partia baten barruan agertzen zaigu gaudia emenez. Dazonen aparte, e, topatu behar dugu orduan. Gerta egotea denbora bat ikusten e, dazonen partiduak eta ez jakitea aukera hau Egon badago por cierto, eh, San Baitare, eh, esatariak esa berezkoak diala, o sea, de azonen agdia, es beste irrati batekoak, eta superinteresgarri garri zait, zen oso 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 estilo pertsonela laukate. Eta bakoitzak oso estilo ezberdin hauka, bat e, bereziki gusta den zaitzen e, referentzia asko egiten dizkio euskaldunok daukagun e, background audiovisualari nahi balin bat zuen, pues, e, bokseo izarrak, e, txampionza eta horrelako e, referentziak egiten ditu, eta niri heli garri irutzen zait, e, horrelako referentziak egitea e, Euskal Telebista ez dan zerbaiten, orduan ea atopenoan e, horrekin egia san. Grago beste gauza bat, eta da e, emakumezkoen liga. Emakumezkoen liga aurten, da zunek dauka baitare, lelengo urtez, bale? Zertatzen da honekin paperean, jartzen zunagatik, e, derrigortuak zeuden, e, ba, gure hizkuntzan adibidez, e, senalea ematera, euskal talde batek jolasten zunean. Baina, nola, bueno, gauza berrian, e, berez, dazunen zonen azkenean ez da jun da zonen, e, YouTubeen ematen dute, Osa, dauzenek dauzko eskubideak, baina youtube ematen dute. Oso, oso e, momentu raro batean dago, eta nik daki dela momentuz ez dago euskaraz ikusterik. Teorian, e, jarriko dute jarriko dute da zunen, e, paginan bertan, eta e, orduan ikusel izango da, baina momentuz nik daki dela ez. E, youtube ematen dute, eta bueno, nisaiatu nahi zenetan begiratzen, bakarrik zegoen gaztelera asko sinalea. Orduan, ez dakitu zegoen gertatzen da horrekin. E, pentsatzen dut dela lehen urtea dalako, eta, bueno, aldaketa handia izan da e, emakun ligan, eta ba, kontsieratzen zuten e, jendea ez egola prest pagatzeko, e, sa, ia partideak ez ematetik e, pagatzera pasatzea salta hundia gila eta orduan YouTube-en dago Eh, Ez dakit, ez dakit noiz hasiko dan betetzen hori, ez noiz hasiko dan e, euskara zikusi alizaten, ba, momentu nik daki dela, eo, bueno, nisartu, nisartu duna ez de topatu arlakorik. Dana ala inoiz e, YouTube-en dago mitartean jartzen bali maute, kanal honetan izango da, e, da zon ez, deitzen dan kanal honetan, eta bueno, hemen ikusitak ez zuzenean e, atalean, nola agertzen partido pila bat, eta teorikoki hemen agertu beharko liateke partidoiek. Kirolez gain gauza gehiago ikus daitezke? Bai, e, gauza hori buruz, bideo espezifikoagoak egingo ditut, Bai, bueno, nahi nun pixka bat gainetik aipatu, bale? TikTok. TikToken e, itz konkretu batzuk jartzea da klabea. Eta, adibidez, e, bastante funtzionatzen duen bat, Euskaldunak TikToken da. Euskaldunak TikToken jarrita bideo desente agertzen dira. Teknikoki euskaraz izan barko dianak. Agian batzuk ez daude, baina pentsatzen dut gehienak euskaraz izango diala. Eta euskaraz ekin ere berdina. Euskaraz ekin ere agartuko zezkigu bideak euskaraz. Eta bueno, e, pues, horrelako hitzak daude bueno, gauza ezberdinak egin ditzak ez euskaldunak tiktoken, euskaraz, euskal herria, eta horrelako hitzak erabili ditzak ez zuen, eta gartuko zeitzkizu, hainbat gauza. Beste gauza bat egin zuena da, e, bideoietan sartu eta ikusi izte beste hashtag erabiltzen dituzten, e, balia izan ditukena. Eta, pos, beste bat izango da, e, bideo serie bat nago egiten, zau da, lehengoa, baina bideo serie bat da, eta irugarrenean esplikatuko dizuet edo bueno, hitz egingo dizuet bat, pues sare sociales hornietan dauden eh sortzaileak zeintzuk dian. Orduan, pues hortik ere ez dezakezu ideiaren bat, ba e, euskarazko edukia topatzeko. Ba, ez hashtagekin, baizik eta jende konkretua bilatzen. Eta beste kasu bat Twitch da. Eh Twitch len aipatuten aurreko bideoan Bastante joido zen asuntoa, orain aldatu inda pixka bat egoera, ez gehi egi, baina e, aldatu inda eta orain errexeagoa da euskaldunak topatzea. Lehen e, etiketak, zeuden oso mugatuak, zeuden ekiz eta oiek bakarrik egon zitezken, orain aldai, aldatu dira eta pertsonalizada garriagoa da. Vale? Orduan, ze aldatu da honekin? etiketen e, kontuarekin gertatzen dena da, orain ez dituzte detektatzen e, aurrez grabatutako bideoak, baina bai grabatzen, baino bai detektatzen dituzte zuzenekoak. Orduan, euskaraz jarrita agartuko zaigu e, norbait zuzenean balin badago, agartuko zaigu. Adibidez, kasu honetan kukulumutxun sumo euskaraz dago e, kukulu mutxun txun euskaraz, ez da euskaraz jartzagatik, baizik eta izenean, euskaraz daukalako, ba, bueno, e, <laughs> Neiz bait, e... hori, euskaraz bilatuta, norbait balin zuzenean, prinsipio zagartu beharko liztetek zen, e, gehienek eukibarko genuke euskaraz jarrita, bale? Orduan, bilatu ezak ez euskaraz, eta agartuko zaizue norbait, balin bagago... E, Euskaraz zuzeneko agiten, pues hartuko zaizude hor. TikToken bideoarekin orentxe bertan ez nago seguru ea ondo esan deten edo ez, ez dakit e, Twitchen jartzen dugun itza Euskaraz dan edo Euskaradan, baina badazpada probatu ezakezue pues, bertxiez berniekin Euskara, Euskaraz, Euskera, Euskeraz, eta bar. Eta, bueno, pues, bastante interesgarri izan daiteke e, jendea ezagutzerako orduan agian ez ez zuela koin horrez ezagutzen tuitxen, eta bar. Eta bueno, nekin nik topa dezakezuela eduki esente sarean e, Euskaraz. E, gehiago dago, eta saiatuko naiz urrengo bideetan, ba, pixka bat laguntzen, e, ba, beste mota batutako edukian nola topatu, e, jende konkretua, zuri guztien zaizun gauza konkretuaz, hitz egiteko espaziak non topatu, eta Ezakit, pixka bat e, zentratzen gehiago agian e, jendearen interes konkretuetan. Baina, bueno, hola, lehen bideo hori korbezela bastante osatua gelitu ala irutzen zait, eta esperoet e, lagungarri izatea mm, urrengo bilakete dan. E, nahi berriro, esan detain bat aldiz, baina goratu nahi berriro, um, bideo hau dala lehenkoa iru izango dira, eta besteak ez dakit noiz jarriko ituan, baina berez Euskaraldiak irauten duen bitartean jartzen euken pentsatua, orduan Leicester izango da. Asi hori, espero et e, interesgarri irutu zena bidea, eta urrengo arte Leicester izango dela.